Dardarka zeruak, kaldea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten benkiden gatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenen gatik, mundua iraultzen duzuenen gatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirik da aske behingoz jausi gabe. Patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, jaikutzen gaitu. Ni naizanen Judit Marta Talea, ni naiz Ingrid Paula Maribi Andrea, ni naiz ipoitu zenuen emaztea. Zeruaren 25, oroimenerako eguna, isiltasuna hautsi dezagun indarkeriaren aurka. Zutik daozen beldurrik gabe egin dezagun oiuka. Ez ditzagun sekula ahaztu galdutakoak ze pupa. Emakumea jasaten dugu sufrimendu eta mina. Aizpa galduen izenak ditut, bueltaka hori da ezina. Geldi dezagun gure aurkako indarkeri eta grina. Batu gaitezen denok kalera, askatasuna alegina. Matxismoaren aurka eman zaplazteko, inor ez dadin izan inoren menpeko. Egunta gau borrokan ametsei jarraika, adi gaurko eguna egunero baita. Ni naiz aizpa, ama eta neska, gure ahotsa gure arma. Ozenta garbi esan dezagun, akaba dadila drama. Emakumea ukituz gero, badatorrela brigada. Indarkeria amaitu arte, hemen txegongo gara. Aske izatea nahi dugu, bada garaia. Ez gara gizonen menpe biziko. Aski izatea nahi dugu. Libre izatea nahi dut. Libre izan nahi dut. Nire gorputza, nire arauak. Ez betira ez. Libre izan nahi dut! Egunta gau